gaztelaniaz bizi diren nafar herritarren ikuspegiak edo motiboak edo arrazoiak eta sentimentuak kontuan hartzea eta integratzea euskararen sustapenean. Hori izan da nire ideia eta horren inguruan egin dut ikerketa empiriko bat. Eta orduan, hori kontatu dut ikerketaren bidez. Ikerketa egin dut, elkarrizketa irekiak, kualitatiboak eta oso irekiak, gaztelaniaz bizi diren nafar herritarrekin. Galdetu diet zenolako harremana zuten euskararekin, zer nolako motivazioa zuten euskararen inguruan, aldekoa edo urruna, eta zer gustatzen zitzaien eta zer ez. Atera da, harremana dutela euskararekin eta iritzia egina dutela. Baloratzen dute euskara ondare kultural bezala. Ez zaie gustatzen euskara defendatzea ideologia edo politika jakin batetik. Eta eskatzen dute politika edo hildo edo lan egiteko modu inklusibo bat, haiek ere kontuan hartzen dituena. Eta hori oso interesgarria iruditzen zait ekarpen bezala euskararen sustapenera.